Kaixo eta ongitorriak saio berri batera gaur irailak 27 ostirala bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Elena eta Belen izango ditugu, Baztango Osasun Plataformatik datozenak. Irailaren 29an Elizondon manifestazioa egingo dute Baztango Osasun Etxean bizitzen ari diren egoera salatzeko eta honen inguruan arituko gara. Eta beste alde batetik Mikel Artxanko izango dugu hemen platoan, Teatro Dix jaialdiaren 4. edizioa aurkeztera datorrena. Jaialdia urriaren 2tik 27ra ospatuko da. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1960an, Silvia Packhurst hil zen, ekintzaile feminista ingelesa. Urte batzuk geroago, 1962an, Rachel Carson biologoak Udaberri isila liburua argitaratu zuen, mugimendu ekologistan aitzindaria. Egun berean, baina 1975an, Txiki eta Otaegi etako kideak exekutatu zituzten erregimen frankistak. Eta bukatzeko, 1988an, Google aurkeztu zuten publikoki Kalifornian unibertsitateko 2 ikaslek. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Igandean, Nahiak kantata kontzertua egongo da Baluarten. Nahiak kantata kontzertuan 14 pieza zuzenduko ditu Inigo Kasalik, eta gaurkotasun handiko gaiak dira bertan baliosten direnak. Nafarroako Ganbera abesbatza, Atarrabia abesbatza, Paz Ziganda helduen abesbatza eta San Andres abesbatza egongo dira Baluarteko oholtzan kantan. Arratsaldeko 8etan izango da kontzertua eta sarrerek 15 euro balio dute. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian Gorenak ebatzi du Serbikarnek autonomo faltsuak eman zizkiola UBSari. 2001an sortu zuen doktrina aldatzen du, eta orain onartzen du lan harremana badagoela. Adierazi duenez itxurazko kooperatibaren formatuaren ondoren lege iruzurrean jarduten zuen. Estatuan, 52 haragi enpresari ematen zien eskulana, besteak beste tuterakoa. Argazki nagusian, irakasleen elkarretaratze jendetsua hizkuntza departamentuaren inguruan. Titularrean, grebaren jarraipen zabala irakaskuntza publikoan. Milaka irakaslek bat egin dute sindikatuek historikotzat jo duten deialdiarekin. Baliabide gehiago eta ratioak murriztea eskatzen dute. Beren eskaerei erantzun arte ez direla geldituko ohartarazi dute. Hori koloreko berrietan, goikoan, zinemaldiak amore eman du Almodobarren aurrean. Behekoan, Paula Ostiz txirrindulariaren arrakasta berria. Eskuineko berrietan, alde batetik ogasunak automatikoki itzuliko die mutualistei PFZ. Beste alde batetik, kamioilari bat hilda Lodosan eta uharteko bizilagun bat Lizoainen. Azkenik, Osasunak Arozarena federazioaren hautagaitza sustatu du. Diario de Navarraren titular nagusian 2 heriotza izan dira egun batean, eta hauekin 20 dira aurten Nafarroako errepideetan hildakoak. Alde batetik, Carlos Eseberri Egia uhartekoa eta 58 urtekoa Lizoainen hil zen. Beste alde batetik, 54 urteko kamioilari gipuzkoar bat, Lodosan hil zena. Argazki nagusian, atzo arratsaldean Iruñeko kaleetan egin zen manifestazioa. Titularrean, greban dauden irakasleak. Geldialdia Nafarroako ikastetxe eta institutu publikoetan sindikatuen erabateko mobilizazioagatik. Ezkerreko berrietan, alde batetik Ayusoren hitzetan, Nafarroa ez da Euskal Kolonia, ez da Espainiatik kanpoko nazioa ere. Beste alde batetik, Koiengo eremua pediatrik gabe urriaren erdialdera arte. Beheko argazkian, Paula Ostiz dugu. Titularrean, Paula Ostiz junior txirrindularitzako munduko txapeldun ordea. Txirrindulari nafarra bikain aritu da Zuritzen 2. postua lortuta.
Gararen titular nagusian, Nafarroak ahalik eta eremu tentsionatu gehien deklaratuko dituela agindu du. Begoña Alfaro etxebizitza departamentu buruak iragarri zuen alokairuen prezioak arautu ahal izango ziren eremuen deklarazioa urtea amaitu baino lehen egingo dela. EAEn prozesuak geldirik jarraitzen du. Argazki nagusian, Atletikek puntu baliotsua berreskuratu du Erromara egindako bisitan. Hasiera ona izan arren, italiarrek baloiaren eta abaguneen nagusitasuna berenganatu zuten, lehen zatian aurrea hartzen lortuz. Partidaren azken txanpan, ordea, lehoiak indartsu jarri ziren berriro, 45. minutuan Paredesen golari esker partida berdinduz. Erdiko berrietan, goikoan, sindikatuek arrakastatsutzat jo dute Nafarroako sare publikoko greba. Behekoan, garraiolari bat hilda Lodosan, beste kamioi batekin talka eginda. Goiko berrian, Iñaki Iriondoren kronika dugu. Adostasunak, ezadostasunak eta kontraesanak legebiltzarrean. Eskuineko berrietan, goikoan, AEBek laguntza gehiago eman dio Israeli, su-etena baztertu baitu. Behekoan berriz, edo zinema edo hutsa egitea, Almodobarrentzat ez dago beste aukerarik. Berriaren titular nagusian, Libano indar osoz bombardatzen jarraitzeko agindu du Netanyahuk. AEBek eta haren aliatuek 3 asteko su-etena berehala indarrean ezartzeko eskatu dute. Libanoko gobernuak egoki ikusi du ekimena, baina Israelek ezetsi egin du. Gerraren helburu guztiak bete arte, Gazan eta Libanon borrokan jarraituko dutela esan du Israelgo gobernuak. Argazki nagusian, erantzun handia izan zuen atzo hezkuntzako grebak Nafarroan. Sindikatuen arabera 60%tik gorakoa, eta gobernuaren arabera 26,5%koa. Titularrean, Nafarroan eskola publikoak hutsik eta kaleak beteta. Beko argazkian, Pedro Almodobar dugu, titularrean Almodobar unkituta. Honen eskuineko berrietan, goikoan, Osakidetzako langileen kudeaketa aldatzeko eskatu du Eusko Legebiltzarrak. Behekoan, AEBek 7.150 milioi euroko laguntza militarra emango diote Ukrainari. Ezkerreko berrietan, batetik, euskara zaintzan. Zaintzan ari diren langileak euskarara nola hurbildu aztertu dute jardunaldi batean, bizi duten prekaritatea aintzat hartuta zama bihurtu gabe. Bestetik, muga meatokian 150 milioi euro inbertituko dituzte Txinako 3 enpresek. Goiko berrian, minbiziaren diagnostikoan urrats handiak eginagatik prebentzioa zorroztearen garrantzia nabarmendu dute. Euskal Irratiaren titular nagusian ikasgeletatik kalera. Hezkuntza sistema publikoko irakasleen manifestazioek Iruña hartu zuten. 10etan 4 martxa abiatu zituzten Txandreatik, Arrotxapeatik, Barañainitik eta Mendizorritik. Denok Santo Domingo aldapan hezkuntza departamentuaren aintzinean elkartzeko. Zenbait irakaslek eseraldia egin zuten Nafarroako parlamentuaren parean. Eskuineko berrietan, goikoan, Unanuko Aratz Marinelarenaren hitzetan, Zetaken esker honeko kontzertua gogoangarria izanen da guretzat. Unanun bihar Zetak taldeak esker honeko kontzertua eskainiko die bizilagunei. Peio Reparazen taldeak bere azken lanean herri horretako mamuxarroen janzkera erabili du eta trukean ikuskizuna iragarri die larunbaterako. Ilusio handiarekin prestatzen ari gara biharko eguna, esan du herriko kide Aratz Marinelarenak. Behekoan, Ekine Petriatiren hitzetan, zaintza erdigunean jartzen segitzeko beharra aztertuko dugu. Agendan zaintza eredua agertzen segitu dadin batzartuko dira gaur Antsoainen mugimendu feministako kideak asanbladan. Loza Kultur Espazioan izan den da bilkura 6etan. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Baztango Osasun Plataformako Belen eta Elena ditugu. Kaixo, zer moduz? Ongi itazu? Oso ongi, baita ere. Bueno, Lizondoko Osasun Plataformak kezkatuta zaudete osasun etxeko egoerarekin, ezta? Eta hainbat mobilizazio egin dituzue eta baita dituzue manifestaziora irailaren 29-erako, ezta? Horrela da bai.
Eta, kontatu iguzue pixkat, zergatik sortu zen plataforma? Egerran aspaldi unten osasunetxeko egoera nahiko edo arras kezkagarria zen Elizondon. Eta herritar talde batek deitu zuen bilera batera abuztuaren 27an, eta hor ikusi zen kezka handia zela, jende pila bat horri zen bilera hortara, eta hortik aitzin sortu zen lan talde bat, eta Baztango osasun plataforma izenarekin, bai. 16 lagun osatzen dugu plataforma, eta, elkartu ginenean, pixka markatu ginen zenolako pausuak emango gintuen, eta egondu gara, 3 asteazkenetan biltzen osasun zentroko atean, eta azkena da igandeko manifestazioa. Osea, nahiko denbora gutxi darama, ez? Bai, hori da, abuztuaren 27an izan zen herri bilera hoi, ikusi zen erantzuna, eta hortik aitzin, gara lana mobilizazio hauetan, bai. Eta, zein da egoera orain Baztango osasunetxean? Egerran, ez dakit, hitzan uste dut dela ez jakintasuna, berez, Elizondon 3 mediku egon beharko lukete, hori da Elizondo elbeteri dagokiona. Azken hilabetetan bakarrarekin egon gara, bakar hori bagenekien irailaren 13an joatekoa zela, eta hori 13tik aitzin funtzionatzen ari da pixka bat asteka. Aste unten badakigu edo errandigute mediku bat kontratatu zutela, hortziral arte. Uste dugu orai luzatuko diotela gehiagorako, baina printzipio zen hortziral arte, eta gero bigarren mediku bat Iruñetik harri zutela 3 egunetako. Astelehen, asteazken eta hortzegunerako, orduen 3 egunetako badaginun 2 mediku, eta gainerako 2 egun horietan errandigutenez, zuzendaria dena, Xabier Zarandona aiko zen, pixka bat bere borondatez, eta behar horiek kubritzen. Baina hola, egoera ez dakigula, datorren astean zer, ondokoan zer. Eta nola kudeatzen duzue mediku falta hori? Ilara itxaron zerrenda handia daukazue? Begira, pandemia garaitik gaude gauzak ez daudela lehen bezala. Baina erran dezagun azken 8 hilabete makurtu da erabat. Zeren, hori, 3 mediku izategatik pasatu ziren 2, gero batera, eta momentu batzutan egondu gara deus gabe. Horrek sortzen duen kezka, beldurra, eta ezin egonakin. Eta, momentua orain ere dago partxeatua. Daude gauz batzuk, partxe batzuk indute, gauz batzuk, medikoa badago, ez dakigu, noiz dago, noiz ez dago jarraipenik, eta egoera hau jasan ezina da. Horregatikan, erabaki dugu, horrelako elkartea sortzea, plataforma sortzea eta mobilizazioak. Beraz, egoera ez da oraingo gauza bat, baina nabaritu zue okerrera joan dela egoera? Pandemiatik egoera ez dago normalizatua. Ez gara iritsi pandemia aurreko egoerara. Hori da ere gure helburu bat, iristea lehen ginen bezala. Orduan ukartu zen eta jarraitzen dugu gerozta makurrago. Eta egoera hau soilik Baztanen ematen da edo Nafarroa osoko gauza bat da? Orain tokatzen ari zaigu guri, baina pasatu dire egoera honetatik, Bortzirietan, badakigu zirela... Alsasun ere bai, ibili diregu bezala. Alsasun ere bai, eta Alsasun badakigu pixka bat mobilizazioen bidez eta lortu zutela,
tokatzen zaien zerbitzuak bederen lortzea. Orduan, gerran haiekin harremanetan edo egon ginen eta esperantza piztu ziguten. Horregatik ari gara, borroka hontan eta jendea alik eta gehien animatzen guria dena eskatzera. Bai. Eta zeintzuk dira zuen eskaerak? Eskaerak, momentu hontan, igual lehentasuna ematen ari gara, standardoi dagozkigun osasun zerbitzu guzti horiek bermatuta egotea, bai? Hori da, orai berian, lehenbiziko gauza. Baina, honekin batera, doike aldarria egiten dugu, osasun sistema publiko duin baten alde, borrokan ari gara, kalitatezko osasun zerbitzua merezi dugu, gure eskubidea da, eta, bertze aldarri bat ere da, zerbitzu pribatuetara bideratzen den baliabide diru edo baliabide horiek publikoan gelditzea eta publikoa indartzea. Eta nola izango ditzateke Baztango osasun-etxeko egoera ideala zuentzako? Hasteko pandemia aurreko egoerara bueltatzea, hasteko. Benpin hori. Eta gero ja, bai, egia da, faltan botatzen dugula hemen mendialdean, osasun zerbizio integral bat. Ez dago, bai izaten da, baina ez dakigu maiztasuna oso motxea, fisioterapeuta bat, osasun mentalako espezialistak, pediatra, tokatzen zaigun pediatra kopuruak ere, pixka bat dena, osasun arlo guztia, hori mermatzea, ez? Bai, plataformatik ere aldarrikatzen da pixka bat lehen arreta hori indartzea, bai? Lehen arreta horretan ikusten dugu prebentzioa lantzen aldera eta azkenean importanteena da. Lehen arreta hori behar bezala inezkero, hainbat gaixotasun prebenitzen aldira eta garaiz detektatu ere bai. Orduan, lehen arreta hori bermatzea eta gero kalitatezko konsultak izatea, trato humanoa izatea ospitaletan eta hemen ere gure zonaldean faltan sumatzen dugu ez dakit ospitala, baina bai, Tuteran edo Lizarraldean dagon bezala, hemen ere maila txikiagoko, Iruñako baino maila txikiagoko ospitalen bat edo zerbitzu bat, azkenean gure eremua zabala da. Zugarramurditik beraraino, hor badire kilometroak eta jendea eta pixka bat abandonatuak sentitzen gara. Bai, larrialdietarako zerbitzu bat, ez? Nahi duzue. Bai. Eta zergatik uste duzue gertatu dela beherakada hau, diru faltagatik edo igual osasunera ez dela hainbeste behar adina diru bideratzen? Ez dakigu, diru falta seguraskire izanen da. Hala ere, osasunbidetik erran dutena edo, ez dugu aipatu, baina iraiaren 6an edo bilera bat egin zen Urdazubin, eta hemen elkartu ziren Baztango ordezkariak, Urdazubi eta Zugarramurdiko ordezkariak ere bai, Elizondoko osasun-etxeko zuzendaria eta Nafar Gobernuko osasun kontseilaria. Pixka bat, hemengo egoera zein zen eta ze soluzioak bilatzen alziren adosteko eta egiarran bilera hori kostata atera zen, ze badakigu behin baino gehiagotan atzeratu zutela, azkenean egin zen, baina emaitza egiarran ez da batre ona izan, ze haiek planteatu zutena, arazoa omen da, mediku gutxi dagola eta gutxi hauek ez dutela gure zonaldea hautatzen. Orduen, ez diguten bertzik erran eta egiarran, hoi arazo bada, arazoak daudela badakigu, sufritzen ari gara, soluzioak da bilatzen ari garena eta behar ditugunak.
Eta beste plataforma batzuekin egon zarete elkarlanean? Edo zuek bakarrik? Bueno, Nafarroako Osasun plataformarekin harremanetan gaude. Abuztuan egin zen lehenbiziko bilera hartan, haiek etorri ziren, haien laguntzarekin egin zen, eta bueno, horren arira sortu zen gure plataforma ere. Orduan, bueno, pixka bat helburuak eta errebindikazioak berberak ditugu, eta haien esperientziaz ere baliatuko gara, gu berria gara. Esan dugun bezala, irailaren 29an manifestazioa egingo duzue Elizondon, ezta? Eta zeintzuk dira zuen eskaera orokorrak edo? Bueno, pixka bat aipatu ditugunak orai arte. Lehenik eta behin, Elizondoko osasun etxeko zerbitzu horiek kubrituak izatea, jendea kezkatua dago, beldurtue eta haserre dago. Adineko jende hauniz dago, eta bueno, adinekoak ez direnak ere medikuaz behartzen dira, baina bueno, ez dago jarraipen bat. Orduan, hori lehenbailen kubritu behar da. Eta aldarri gehiago, medikuak etortzeaz gain gelditzea ere bai. Azken urtetan sufritu dugun bertze zera izan da, medikuak igual ibili dira, baina joan etorrian. Etortzen ziren, bizpahiru hilabete eta alde egiten zuen, eta bertze bat, eta azkenean eri dagoen jendeak, batez ere igual kronikoak direnak, jarraipen bat behar dute eta ez zaie ematen alola. Eta bueno, horretaz aparte, pixkat, plataformaren helburuak ere aldarrikatzen ditugu, lehen aipatutakoak, osasun publiko duina denontzat, denon eskubidea delako, eta baliabideak mantentzea, eta Zein mezu emango zeniokete jendeari mobilizazio hauei begira? Osasuna denen eskubidea dela atenditzea eta medikura joatea eta konfiantzaz, lasaitasunez, jakitea persona horrekin jarraipen bat egin behar datzula eta behar duguna, gure eskubidea da osasun publiko bat izatea, doain eta duina, eta denari tokatu behar zaigula eta kalitatezkoa, eta momentu batean edo bestean denei tokatu behar zaigula. Beti erran dugu, ez? Osasuna dagoen bitartean, izan da betiko zera, ez? Osasunarekin edozein gauza egiten alda, eta hori da ukitzen nahi direna. Osasuna, importantena, bizi hontan. Eta lehen aipatu duguna ere, oso importantea da medikoaren egonkortasuna. Zeren horrek mermartzen aldu jarraipen bat egitea lehenbiziko analizetik, eta ez azken igual ekitzen alduzu gero beste gaixotasun batzuk. Ez iristea igual egoera larriago batera. Bai, hainbat kasutan garaiz detektatzeak, sendabide izaten aldu, edo ez. Eta euskaraz hartatua izatearen eskubidea aspaldiko eskaera da, baina honetan, manifestazio honetan lekua izango du baita ere. Doike, bai. Eskubide batzuk aldarrikatzen nahi gara, baina bertzeak ez ditugu alde batera utziko. Euskalduna gara eta euskaraz hartatuak izateko eskubidea dugu. Eta, gainera, erizainak eta medikuak euskaldunak baldin badira, euskaraz egiten badute, aukera dute bizkuntzetan egiteko. Hau da, eriren bat medikuaren gana ganezkero eta gaztelaniaz hartatua izan nahi badu, hala egingo diote, ezta? Baina alderantziz baldin bada, euskaldun bat joan ezkero medikuaren gana eta euskaraz hartatua izan nahi, eta medikuak ez badaki euskaraz, ez da posible. Eta, gero garrantzitsua da ere, hainbat kasutan komunikazioa. Euskalduna dena, igual, hobeki espresatzen da, hobeki
hobeki kontatzen ditu bere gaitzak edo bere kezkak bere hizkuntzan. Eta badaude osasun kasu batzuk, adibidez psikologikoa dena, ez? Nahitaezkoa dela ondo espresatzea, ez? Bai, psikologikoan, eta bueno, hainbat kasutan gertatu izan da. Bueno, nik ezagutzen ditut kasuak, eta zuk ere, igual, segurazki ez da, jendeak kontatu nahi eta ezin, hitzak ezarpatu erdaraz, espresatzeko azkenean medikuarekin dugun konfiantza handia da, eta barnetik atratzen dira, eta kontatzen ditugu, medikuari kontatzen dizkiogu gauza batzuk, igual bertze bati ez diguztula kontatzen, ez da, nahiko personalak, arras personalak dira. Eta honetarako konfiantza zaitu behar da, eta euskaldun bat dudik ez, konfiantza zaitzeko eskuara zaitu behar du. Eta, bueno, manifestazioa eta gero, zer duzue pentsatua egitea? Baina gu hitzordu baia jarria dugu, manifestazio pasata gero, balorapen bat egiteko, eta gero, mendiken aurrera, zer egin. Eta zuen helburuak ez badituzue lortzen? Segituko dugu, borrokan segituko dugu, bai. Kontzientziatua gaude, ez garela geldituko gurea dena lortu arte. Beraz, soluzioak behar ditugu eta soluzio iraunkorrak. Ez aste bateko hilabete batzuetako soluzioak. Orduan, horiek lortu arte, hementxe egonen gara, bai? Bueno, bikoteia bukatzeko, ez dakit herritarrei eta administrazioari mezuren bat bidali nahi diezuen. Administrazioari, hori da, mendialdea ez atzentzeko, eta hemen gaudela, eta gure eskubideak ditugula, eta horien alde eginen dugula. Ez garela aspertuko, ez garela nekatuko, orduan, hoxe, azteko kontuan hartzen eta bilatzen soluzioak dela bere lana. Bueno, mila esker gurekin hitz egiteko ratutxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den manifestazioa. Bale, esker mile. Bueno, agur. Aio. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, giro nahasia izango dugu. Une batzuetan zerua ilun jarri eta zaparradak egingo ditu, eta beste batzuetan ostarteak irekiko dira. Zaparradak sarriago egingo ditu ipar isurialdean eta egunaren bigarren partean. Ez da baztertzen trumoi ekaitzen bat izatea kostaldetik gertu. Gainera, temperaturek behera egingo dute eta mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haizeak gogor joko du, hotz sentsazioa zertxobait areagotuz. Temperatura altuenak 17–19 gradu artekoak izango dira eta minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Larunbatean egunak aurrera egin ahala hobera egingo du aroak. Goizaldean zaparradak sarri botako ditu ipar isurialdean eta zenbait lekuetan trumoitxoak eta mardulak izan daitezke. Goizak aurrera egin ahala orduan eta bakanagoak izango dira zaparradak eta arinagoak, baina arratsaldera arte ez du atertuko. Arratsaldean ostarteak irekiko dira. Hotz egingo du batez ere goizaldean eta iluntzean. Temperatura maximoetan ez da aldaketarik izango. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du eta eguerditik aurrera ipar-ekialdetik. Igandean epeltzera egingo du eta giro eguzkitsua nagusituko da. Egunaren lehenengo partean hodeiak eta ostarteak izango ditugu, erdi mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin. Arratsaldean zerua nahiko garbi geratuko da. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta temperatura gora egingo du, balio altuenak 22–25 gradu artekoak izango dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Mikel Artxankorekin gaude, Teatro Dix
jaialdiko antolatzaileetako bat dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo Nerea, oso ongi eta zu? Oso ongi baita ere. Bueno, aurten Teatro Dix jaialdiko 4. edizioa ospatuko da, ezta? Bai. Baina, horrekin sartu baino lehen, igual komentatuko dugu pixkat zer den Teatro Dix jaialdia, noiz sortu zen. Bai. Orain dela ja 4 urte horrela sortu zen. 2021an izan zen lehenengo edizioa, baina, gutxi gora bera, urte bat edo 2 urte lehenago hasi ginen pixkat elkartzen kultur elkarte batzuk, eta gehien bat hasieran lehenengo proposamena izan zen ONG batzuen proposamena eta gizarte arloan lan egiten duten elkarte batzu, adibidez Paris 365, Lantxotegi, eta beraiek nahi zutena zen artearen bitartez, orokorrean, baina bereziki antzerkiaren bitartez, lantzea, gai desberdinak, beraiek ezagutzen zituzten badaudela teknika eta metodologia asko antzerkiaren bidez, gehien bat antzerki komunitarioaren bidez, lan egiteko pixkat esklusioan bizi diren pertsonekin. Hori izan zen pixka bat hasierako motivazioa guk elkartzeko. Bai, hasierako helburuak, ez? Bai. Eta nola izan da jaialdi honen bilakaera edizio ezberdinetan zehar? Bai. Egia esan da oso ona izan da balorazioa eta geroz eta handiagoa egiten ari da urte bakoitzean. Eta hori gehien bat da emaitzak eta balorazioa eta jendearen pixka bat motivazioak geroz eta handiagoak dira. Gehien bat, ni uste dut oso ezaugarria dela jaialdi honetan egiten dugun lana laborategietan. Hau da, ez bakarrik etortzen den jendea ez da bakarrik publikoa, ez da bakarrik antzerki bat ikusteko, baizik eta parte hartzen dute tailerretan eta bereziki laborategietan. Orduan, hor antzerki bat sortzeko prozesuan sartzen dira eta ni uste dut hori oso berezia dela eta horregatik emaitza onak ematen ditu orain arte jaialdi hau. Eta sortu zenetik zerbait aldatu duzue edo zerbait ezin da, bai ala bai ezin da aldatu? Bai. Orokorrean gaia berdina da. Gaia da beti antzerki komunitarioa eta antzerki eta bai dantzarekin lan egiten dugun pixka bat prozesu horiek, hori da ildo nagusiena eta hori mantentzen da. Eta gainera uste dugu oraindikan lan handia egin dezakegula hortikan. Baina ere adibidez badaude beste gauza batzuk, adibidez antzeslanak. Bai nahi dugula antzeslanak mantendu, bereziki publikoari begira, badago jende asko, ez duela nahi horrela edo denbora ez duelako, parte hartu prozesu sortzaile batean. Orduan mantentzen ditugu ere beti antzeslanak eta publikoari begira ere oso interesgarria da jende gehiagori ailegatzeko. Eta zu esan dugun bezala antolatzaileetako bat zara, eta nolakoa da horrelako jaialdi bat antolatzea? Gu talde bat gara, lan talde bat, urtean zehar gehien bat gaude 3 pertsona, gero ja hurbiltzen garenean jaialdira elkartzen gara 7-8 pertsonen talde bat. Eta, niri asko gustatzen zait, antzerkia eta gainera bereziki hildo honetan. Eta, urtean zehar egiten duguna da bilatu bai antzeslanak eta bai horrelako egitasmoak bai Espainia mailan eta mundu mailan. Adibidez, aurten Austriako Birgit Fritz Austriatik etorriko da, austriarra da. Lehen urtean izan genuen David Diamond, kanadiar bat, eta bereiek dira antzerki komunitarioan munduko ospetsuenak edo ospetsuenetarikoak. Orduan, horrelako gaiak eta pertsonak bilatu eta beraien egitasmoak ikertu, benetan
oso interesgarria da bai. Eta gutxi gora bera, noiz hasten zarete prestaketekin? Ze imaginatzen dut, hau, horretik antolatu behar dela, ez? Pues gutxi gora bera urte osoa. Osea, orain urrian daukagula jaialdia, pues bukatzerakoan, ja azarotik hasiko gara urrengo urteko jaialdia prestatzen. Eta inkluso bat daude gauz batzuk lehenago oraindik, urte bat baino lehenago. Eta aurten adibidez, genituen beste antzeslanak pentsatuak ekartzeko azkenean ezin izan da, eta pentsatu, batzuk urrengo urterako behar bada balioko dute. Bai antzeslanak eta bai adibidez tailerrak emateko espertu horiek, ez dira nahi genituen guztiak ez dira etorriko, baina behar bada batzuk urrengo urterako utziko ditugu. Eta zu nola sartu zinen honetan? Nola bukatu duzu hau antolatzen? Bueno, oso interesgarri galdera. Ni egon nintzen 6 urte Baraingo Auditorioan lan egiten, programazioetan, kultur programazioan eta kultur kudeaketan. Eta, geroz eta gehiago, bai niri pertsonalki eta nire inguruan dauzkadan lankideek, geroz eta gehiago baloratzen genuen ez bakarrik arte eskenikoetan lantzea, baizik eta bereziki arte eskenikoak zenolako aukerak ematen dituzten horrelako gizarte helburuekin, gizarte, hezkuntza, psikologia munduan zenolako aukerak dituen arte eskenikoak lantzeko sektore horietan, ez da? Bai, psikologian oso terapeutikoa da, artea badakigu denok, eta edozein disiplina, bai arte eskenikoak, bai arte plastikoak ere, dantza, musika, eta horrelako hildoetan sartzea niretzako beti bereziki oso interesgarria izan da. Eta zer ikasi duzu? Zer ikasi dut? Gauza asko, eta urte oro ikasten dut asko. Gainera, adibidez, laborategietan niri pertsonalki gustatzen zait ere sartzea eta egitea. Hori da, bakarrik pertsonalki eta amateur moduan, eta gure taldeko jaia guztiak sartzen gara ere. Zergatik, gehien bat laborategi hauetan, pertsonalki asko ikasten duzu, beste kideekin lan egiten, antzeslan bat sortzen, ezta? Gainera, hor beti gu erabiltzen ditugun gaiak, beti dira bai pertsonalak edo bai gizartean denok hitz egin nahi ditugun gauzak, ez? Adibidez, Iruinen egiten dugunez eta Nafarroan askotan hitz egiten dugu edo prestatzen ditugu antzerkiak gure gizartean beti hor hitz egiten ditugun gaiei buruz, ez? Orduan oso interesgarria eta pertsonalki asko betetzen nau parte hartzea. Eta, esan duzu, talde bat zaretela antolakuntzan, baina zer zarete elkarte bat? Bai, Kulturix elkartea gara, eta sortu genuen gainera antzerkiaren pixka bat inguruan. Hasieran lehenengo urtea promotzailea izan zen Paris Irusei bost. Paris Irusei bostetik hasi zelako lehen esan dudan bezala lehenengo egitasmoa edo eskaera gurekin hitz egiten horrelako gaiei buruz lantzeko, antzerkiaren bidez. Eta gero ja sortu genuen pertsona batzuk joan ginen elkartzen, esan dudan bezala, bereziki kultur arloko pertsonak, baino ere gizarte lanan lan egiten dituztenak, irakasleak ere daude, eta talde hori da gara pixkat bultzatzen duguna. Elkarte bat gara, eta hori gu gara bultzatzen duguna jaialdi hau. Eta beste eragile edo elkarte batzuetatik laguntza jasotzen duzue? Bai, gainera asko egia esan da. Baditugu sinergia asko. Alde batetik esan dudan bezala gizarte arlotik, adibidez hori Paris Irusei bost, Lantxotegi, Sei elkartea, migrantekin ere lan egiten duena,
Aldezar elkartea, gazteekin lan egiten duena Iruñeko Aldezarran, eta gero ere kultura arloan ere sinergia handiak ditugu eta kolaboratzaile oso garrantzitsuak. Bereziki Nafarroako Antzerki Eskola, ere hasieratik parte hartu du jaialdia sortzeko prozesuan, eta beste bi antzerki formazioan lan egiten dituzten beste bi eskola, direla teatrolari, Aldezarrean dagoena, eta Butaka 7-8, hor golem ondoan aretoa daukana, eta hiru espazio hauek dira bereziki Nafarroan antzerki formazioan, formakuntzan gehien lantzen dutenak, eta gurekin daude kolaboratzen, adibidez ere badago UPNako antzerki taldea, eta horiek dira, gero ere non egiten da jaialdia, ere kolaboratzen dugu Katakrak aretoarekin, Kondestablen Iruñeko udalaren bitartez, Antartika Kultur Container, ere tailerrak egiten dira hor, geltokirekin ere asko kolaboratu dugu, eta gero ere daude diru laguntza ematen diguten kolaboratzaileak oso garrantzitsuak, noski, nola ez? Direla Nafar Gobernuko Kultur Departamentua eta Iruñeko Kultur Departamentua ere. Eta aurten ere, bereziki, oso garrantzitsua izan da, euroeskualdea, nahen euroeskualdea. Hau da, erderaz, Nueva Aquitania, Euskadi, Nafarroa, eta aurten ere diru laguntza bat eman digute. Eta barkatu, hasteko ere oso garrantzitsua Innova Kultural, programa Innova, ere diru laguntza eta kolaborazioa lortu dugu, eta gainera oso garrantzitsua izan da bultzatzeko proiektu. Beraz, laguntza handia jasotzen duzu. Bai. Eta, esan dugun bezala, aurtengo edizioa 4. izango da, eta urriaren 2tik 27 ospatuko da, okerez banago. Eta, zein da aurtengo gaia, ze urtero gai ezberdin bat jorratzen duzu, ezta? Bai, aurtengo gaia da musika. Eta, ematen du pixka kontradizioa, hainbeste hitz egiten antzerkiari buruz. Eta zergatik musika pentsatu dugulako, musika pertsona guztiak daukagula bereziki propioa sentitzen dugu musika bat. Jaiotzen garenetik, entzuten dugu musika edo familian, edo gure etxean, edo lagunekin, eta beti gure bizitzan ari gara musika entzuten. Baina badago, bakoitza badaukagu musika bat edo batzuk, sentitzen dugula gurea dela, ez? Eta entzuten dugunean pixka bat urduri jartzen garela edo orduan, abesti hauekin, bakoitzak dituen abesti hauekin, landuko dugu laborategietan partekatzea, bakoitzak bereak sentitzen dituen musika horiek, eta denon artean partekatu eta denon artean sortu musika horien bitartez antzeslan bat. Gainera hau ikusten dugu bereziki interesgarria dela etorkinekin lan egiten dugulako asko, bai etorkinekin eta bai hemengo jendearekin. Orduan, hildo horretatik musika oso desberdinak entzuten ditugu, alde batetik, oso desberdinak, baina ere, bapatean, konturatzen gara ere oso berdintsuak direla. Orduan, guzti horren inguruan lantzea, pentsatu dugu oso interesgarria izan daitekeela. Eta ikusleak nola ikusiko du musika gai hori antzerkian edo antzeslanan? Bai, oraindik ez dakigu oso ongi, eta laborategietan landuko dugu arlo hauek, baina, nola antzeslan horretan musika horien bitartez historioa kontatzen. Osa, musikal modukoak izango dira. Bai, hori da. Izango da antzerki musikarekin, eta antzerki horretan kontatzen ditugun istorioak, beti musika horren pixka bat inspirazioarekin, ez? Bai entzuten musika hori, eta bai ere
kontatzen musika horiek aktoreei zenolako sentimenduak ematen dien. Eta beste edizioetan edo edizio batean ze gaia adibidez? Izan genituen. Adibidez, lehen urtean izan genuen gaia izan zen, erderaz, pertenentzia, nola parte hartzea, ze nolako garrantzia daukan edozein pertsonentzako, parte hartzea talde batean, edo familia batean, edo lagunen artean, ez? Berriz ere pixka bat joaten naiz, gu gehien bat lantzen dugu proiektua eta jaialdia esklusioan lan bizi diren pertsonekin, eta pertsona hauekin ere pixka bat bilatzen integrazioa. Gero irekitzen dugu taldeak, edozein pertsona taldeetan sortzeko. Orduan, taldeak oso ez dakit nola esan euskeraz, oso diversoak dira, oso desberdinak. Eta horregatik beti pentsatzen ditugun gaiak dira hauen inguruan, lehen urtean izan zen hau, parte hartzea talde batean, eta nola sentitzen gara, ze garrantzia ematen diogun horri. Adibidez, orain dela 2 urte, izan zen gehien bat konbibentzia eta interkulturalitatea, hirian, auzoan. Orduan, urte gara pentsatzen ditugu gai, horrelako gaiak. Eta nola aukeratzen dituzue? Nola barkatu? Nola aukeratzen dituzue gaiak? Gaiak? Gure artean, hitz egiten taldean, eta baita ere hitz egiten adibidez, laborategian lan egiten dituzten zuzendariak, Maialen Diaz, Iruñekoa, eta aurten ere bigarren laborategia izango da Marco Canale, Argentinako antzerki zuzendaria eta dramaturgoa. Orduan beraiekin hitz egiten, eta gure artean, eta justo bai Marco Canale eta bai Maialen Diaz, bi laborategien zuzendariak, biak kasualitatez hitz egiten ziguten musikari buruz. Eta orduan konturatu ginen, pues primeran, ez? Gainera bakoitza hildo desberdinetatik, Maialen gehien bat lan egingo du laborategian gazte emigranteekin, eta Marco Canale lan egingo du bereziki pertsona helduekin, pertsona 65-70 urtetik gorako pertsonekin. Adibidez, Marco Canale gehien bat lan egingo du pertsona hauekin, baino beran nahi du ere talde oso desberdinak izatea. Herriko pertsonak egotea, hiriko pertsonak, etorkinak ere egotea, kultur desberdinak eta oso ez dakit, kultur eta bizitza desberdinak izan dituzten pertsonak. Baina beti, aurten, musikaren hildo honekin. Eta, zein da izango duen egitaragua? Egitaragua, bai. Egitaragua, zuk esan duzun bezala, urriak 2an hasiko da. Lehenengo asteburuan izango dugu herri desberdinetan, antzeslanak, adibidez Irurtzunen izango da urrengo asteburuan hasiko da. Izango dugu El Paraíso de los Rotos antzerkia, Irurtzungo kultur etxean. Eta ere, egun bat hori izango da larun batean, eta ostiralean, egun bat lehenago, izango da tailer bat, euskeraz, Loren Arangoa egingo du tailerra, gainera bera Irurtzungoa da. Bera parte hartzen du El Paraíso de los Rotoseko antzeslanan, eta orduan egingo du tailer hau euskeraz. Gero ere igandean, Tuteran, izango dugu beste obra bat, Milagros y Valentina, justo kasualitatez ere Loren Arangoa egongo da hor. Eta urrengo astean hasiko gara urriak 8an, 8, 9 eta 10 izango ditugu tailer desberdinak. Izango dira gehienak Iruñean, Antartika Kultur Kontainerren, eta tailer hauetan etorriko dira, lehen esan dudan bezala, antzerki komunitarioaren inguruan lan egiten dituzten espertu desberdinak. Bakoitza teknika eta metodologia desberdinekin lan egiten dute. Adibidez, lehenengo gunean, 8an,
Asteartea egongo da Iban Iparragirre, bera Txilekoa da, Bilbon bizi da, eta bera badarama urte asko antzerki komunitarioan lan egiten elkarte batekin bizitegi, gero urriak 9an Improviso taldea, Iruñekoa, Nafarrokoa, eta beraiek kontatuko digute improvisazioaren bitartez nola lan egiten duten antzerkian. Gero 10ean Antonio Reina, Sevillako antzerki ere zuzendaria, eta bera kontatuko digu, bera sortu duen metodologia bat PIBE deitzen dena, gehien bat psikologiaren bitartez psicología de intervención basada en escenas, eta bera antzerkiaren bitartez nola egiten duen terapia modukoa. Gero 11an Ana Contreras, Madrilekoa, eta bera ere kontatuko digu nola lan egiten duen Madriden, oso desberdinetan, giza antzerki eta komunitarioaren bitartez. Eta ja azkeneko tailerra emango du Birgit Fritz, bera austriarra da. Bera, lehen esan dudan bezala, mundu mailan oso ezaguna da, bera Augusto Boalekin lan egin zuen Brasilen eta Hego Amerikan urte asko, eta Austrian sortu zuen Teatro del Oprimido Fundazioa, eta kontatuko digu 3 egunetan, eta emango du kurso intensibo bat, ostirala, larunbat eta igandean, butaka 78 izango da. Hoi guztiak dira tailerrak, eta gero ja antzezlanak Iruñean izango dira 11, 12 eta 13 urriko asteburuan. Ostiralean hasiko gara, antzezlan bat ditzen dena La Monja Alferez, Madrileko La Pertxa konpainia, larun batean Inana, Baraka Teatro, egindako antzerkia. Inana adibidez kontatzen du Ana, abizena, bera hil zuten Sirian, lan egiten zegoen ONG batean, gobernuz kanpoko erakunde batean, eta Turkiar bombardeo batean hil zuten. Orduan, Baraka teatroan badago lan egiten bere ahizpa, eta bere ahizpa da aktorea. Kontatzen du bere ahizparen istorioa. Orduan, benetan oso unkigarria, eskerrik asko. Eta bukatzeko ja, Iruñean igandean el homenaje a una desconocida. Eta horiek izango dira. Jaialdia bitan banatzen da, ez? Alde batetik ditugu tailerrak eta gero ikuskizunak. Eta adibidez, tailerretan parte hartzeko, imaginatzen dut izena eman behar dela, ez? Eta zein da epea? Bai. Bueno, epea ja irekia dago, orain dela 2 egun aurkeztu genuen prentsaurrea. Eta, teatrodix.org web horrian, edo sartu daiteke eta apuntatu, bai tailerretan, bai kurso intensiboan, eta gero ja sarrerak erosteko gauz berdina, teatrodix.org. Gero ahaztu egin zait, oso garrantzitsua dela aurten, Iruñaz gain ere herri gehiagotan egongo dela, urriako 26an ere Peraltan izango da beste antzerki obra bat, eta oso berezia aurten, lehen kontatu dudan laguntzaren bidez, Euroeskualdeko laguntzaren bidez, lan egingo dugu Hendaian jarriko dugu, egingo dugu antzeslan bat. Eta antzeslan hau gainera egingo du Ziburreko dantza konpainia bat, konpainia des Sirtes, eta beraiek sortu dute antzeslan bat, dantza eta antzeslan bat, migrazioei buruz, eta frantsesez eta euskeraz izango da. Egia esan da, nola esaten da, letra edo izki gutxi daukaz, eta da gehien bat dantza, baino euskeraz eta frantsesez sortu dute, eta benetan oso interesgarria da, eta guretzako oso berezia da
pixkat muga pasatzea eta Hendaiara llegatzea. Eta euskerazko ikuskizun gehiago izango ditugu? Bai, gainera lehen ez dut kontatu, izango dugu antzeslan bat, 104 aurra. 104 aurra da Jarleku konpainia sortutako antzeslana, Jarleku hemen Berriozarrekoa, justu hemen ondoan. Eta beraiek egin duten obra hau sortu dute, bi aurra zenolako egoera larria bizitzen duten, da pixka bat esplotazio infantil, aurren esplotazioari buruz. Eta antzeslan hau landuko dugu ikastetxeekin. Sortu dugu dosier bat lan egiteko ikastetxeetan, eta izango da dena euskeraz, Nafarroako Antzerki Eskolan, eta ja apuntatu dira 500 ikasle baino gehiago, sesio desberdinetan. Iturrama Institutoa, Iparralde, Patxi Larrainzar Eskola eta Bustintxuri Eskolako ikasleak, lehen hezkuntzako 5., 6. mailak eta 2. hezkuntzako lehenengo eta 2. mailakoak. Eta ez dut oso interesgarria izango dela ikastetxeekin gainera lan egitea. Eta euskeraz ere izango da, lehen kontatu dudan Irurtzungo tailerra, Loren Arangoa emango duena. Eta azkeneko hau, Hendaiako desirtez egiten duen obra frantsez eta euskeraz izango da. Eta orokorrean jaialdiak zer nolako harrera dauka? Ni izango nuke harrera oso ona. Oso desberdina da, egia esan da, segun zenolako ekitaldiak egiten ditugun. Adibidez, antzeslanetan, publikoa etortzen da, edozein antzeslanetan bezala, eta orain arte publikoa eta kritika oso ona izan dugu. Gero gainera, antzeslanetan beti, Nafarroako Antzerki Eskolan bereziki egiten ditugunak, gero kolokio bat sortzen dugu, aktoreekin eta zuzendariekin publikoa hitz egiteko, gainera hor Antzerki Eskolan leku oso proposa dago, kafetegian. Eta orokorrean kritika oso onak izan ditugu antzeslanekin. Eta jendea eskatzen du jarraitzea eta horrelako gizarte gaiak kontatzea antzeslanetan. Gero tailerretan oso ona beti betetzen dira, orain arte, eta edozein pertsona nahi izatekotan apuntatzea, benetan apuntatu azkar, eta ja kasi betetak daude, orain dela 2 edo 3 egun atera genituen. Bereziki oso kritika edo ona hartzen dituzte tailerrak, lehen esan dudan bezala, irakaslei begira daudelako, gizarte lantzen duten pertsonendako, beraiek ere erraminta gehiago izateko, lantzeko, edo beraien geletan, ikasleekin, edo gizarte lanan egiten dituzten langileek. Orduan, jarrera beti oso ona izan da. Eta azkenik, laborategietan, guri gehien, guretzako ekitaldi bereziena da. Eta lehen esan dudan bezala, parte hartzen duten pertsonak sortzen dute antzerki bat. Eta gainera oso interesgarria da pertsona hauek apuntatzen direnak, eta edozein pertsona apuntatu daiteke, lehen esan dudan bezala, ni apuntatzen naiz. Eta orokorrean antzerkia edo antzerki egiten aritu ez garenok. Horregatik ere oso berezia izaten ari da esperientzia horiek. Mikel, bukatzeko, zer da edizio honetaz espero duzuena? Espero dugu gero ez da jende gehiago etortzea. Etortzen den jendea asko ez bakarrik disfrutatzea, hori noski, baino ere disfrutatu baino gehiago esperientzia pertsonala bat izatea, asko ikastea ere, denok elkarrekin asko ikasten dugu, gainera hori, metodologia berri hauekin, eta publiko asko etortzea.
Bueno, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta ona etortzeagatik. Eta ea zer moduz joaten den jaialdia. Oso ongi, eskerrik asko Nerea. Bueno, ondo segi. Ondo segi, eskerrik asko. Vale. Gaurkoz, hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.